hauteskunde kanpaina ditxoso honetatik bizirik aterako ote gara? Ez. Bai. Maider, gure hauteskunde grupiak argi dauka. Jenik ez esan du, eta ekinek ja ezakit zer erantzun duen ja irutzen zedalako zoratzen hasia dagola. Baina, esan detena, Jeni, non galderak? Han, badakizue, Jeni, benetan islatu alda sareetan eta ibiltzen dan eta komunikabideek zabaltzen dizkiguten gauza, gero kalean banatzen dira, ikusten dira? Ez dakiz esan, urduritasun ez dut ikusi, nik ez dut nabaritu sare sozialetan nabaritzen urduritasun hori edo jakintasun hori behintzet. Bilbotik ibilinaz eta antze gauza askorik ez dabe jakin. Hauteskundeak hementze dira eta kolpez-kolpe saiotik Bilbora etorri gara zertara 2023ko hauteskunde hauen inguruan galdetzera. Jendeak botoa emateko asmorik baldauka. Jendeari interesatzen alzaio politika eta bilbotarrek baldakite zeintzuk diren Bilboko hautagaiak? Hauteskundeak direla eta urduri alzaude? Apur bet. Apurtzu bet zegai txikia esan? Eski ez dakize aterako den, orduan urduritasun hori beti dau. Ez, egia esan ez. Sentitzen dudalako ez doela nirekin. Hauteskundeak boskatuko dut, baina berez, ez dakit, ez naiz inoz egon non oso sartuta politikan ez ezer, beraz, ez zait asko inporta. Ez normaltasunez hartuten dut, ez? Ez. Zergatik ez? Ez zait asko importatzen. Botoa emateko asmorik baldaukazu? Ez. Beti gauzak esaten dituzte eta gero ez dute ezer ez egiten, Bai, beti. Eske gu nahi bagu zehozer ateratzea, bote behar dugu. Bestela zehozer aterakoa eta ez gustatuko. Eta bestela ezin gara kexatu, gero. Printzipioz bai. Bai. Badakizun hori, ja aukeratute? Bueno, bai, zalantzan egonez, baina gutxi gora bera bai. Galdera trampa, ezkerra edo eskuina? Ezkerra. Fijo? Bai, fijo. Zelan aldoztazu hori galdetu, ez? Bai, Eskerra. Segaitzik. Ikusten situazioa eta dana, ez dut behar esan gehiago. No sé. Así podemos. Pero no sé. Bai, ezkerra. Ezkerra, eskuina ez? Ez, eskuina ez. Segaitzik eskuina ez? Jakitxearren, eski ez de los ricos, eski ez. Ezkerra. Bai, fijo? Bai. Segaitzik? Ez daki, tamengoa naizelako eta ze boskatuko dut eskuina, ez? Bilboko zara? Bai, deustukoa, eta hori argi daukat, eskerra, hori argi, gero bestela, alantzak ditut, baina bai, eskerra. Egia esan da, Jeni, ezakit banik, dako oso ziurtzekien edo ez, batzuk zuzenean esaten zuten, bozkatu, ez, zertarako, gainera horrela, tono zea batean, ez, eta beste batzuk, ez badegu bozkatzen, gero ezin gara kexatu ere zer ateratzen den. Nik hori bertan, hori askotan esan dut. Ezin zera kexatu, ez kritikarik egiten ez baduzu bintzat. Genti edo segaitik ejaten nahi dut esan bota, boskatu, ala ez boskatu keja egingo die berdin. Berdin. Maider, ikusi dugu inkestan ere, ez da? Eskubia nola bozkatuko te dut? Euskal Herrian bizi naiz. Bueno, Euskal Herrian ere bada eskubia, ezkerra, ezkerrerdia, denetarik, ez da? Bai, baina hala ere, beste portaera politikoan oinarritzen dian hainbat inkestek esaten dute Euskal Gizarteak ez dalakala pertzepzioa eskuindarra denik. Naiz eta gero, esate baterako EAJ bozkatu ez, baina EAJ izan daiteke nolabai, Europako kultura politikoan demokristaua edo deituko geniokeena, eta orduan ohitura nolabait politika sozialak egiten ditunaren aldarria egiteko, ez? Eta uste horrengatik eta diskurso horrengatik Euskal Gizarteak benetan uste du ez dela konservadorea eta oro har 0-10 eskala baten ezkerrerako joera daukala
naiz eta gero eskubiko alderdiak bozkatu interesgarria ere bakoitzak daukan pertzepzio politikoa eta jokabide politikoa hoi guk karreran portaera politikoaren ikasgaia genekanean egia esan oso harrigarria zen eta argigarria ere bai ulertzeko zergatik oraindik jarraitzen duen izaten hegemonikoa eskuin alderdi bat. Naiz eta, dinamika horiek ere ikusten ari gehan pixkanak aldatzen ari dela. Maider, esan dut, galdetu dut hasieran, bizirik aterako geha dazu, bai, badakigulako, grupi esaten dugu maitasun guztiz, baina badakigu, hauteskunde zale amorratua zarela, badago debateren bat ikusi ez duzunik? Faltadia batzuk orain hiriburuetako alkate gaiekin, baina diputaziokoak eta segitu ditut euskaraz eta gaztelaniaz eta gero beste periodiko batzuetako zeak ere debateak jarraitu ditut. Eta ze titular botako zenuke ikusi duzunaren baitan, ze badira? Esango nuke benetan jokoa dagola periferian, Gasteizen eta Iruñan gertatzen denaren arabera Nafarroan edo alderantziz. Nafarroko gobernuan gertatzen denaren arabera Iruñako udalean. Uste dut eta ulertzen dut ere euskal politika askotan oso markatuta dago gipuzkoanismoagatik eta bizkaitartasunagatik, Bizkaian ez dirudi aldaketarako tarterik dagoenik, Gipuzkoan bai eta ulertzen dut Gipuzkoari begira egiten ari den indarra. Hainaiz alderdi guztiez hitz egiten ez bakarrik Bilduz edo EAJaz biztan da nola oinarritzen ari dian ere bien arteko lehia hori izango balitz ez dela el no va más. Baina baita ere Elkarrekin Podemos, baita ere PSE eta baita ere Mikel Oyarzabal PPko hautagaia ez. Mikel Oyarzabal da ez da. Gaztetxoa. Uste dut Gipuzkoa jokaleku interesgarri izaten ari dela, baina gu Gipuzkoatik ere pixkat begirada zabalduko bagenu oso interesgarria da, bai adibidez Asiron egiten ari den kanpaina, nik ez dut ikusi Asiron EH Bilduko maila nazionaleko kanpainaren batean ere. Eta Rocío Bitero ere egiten ari den kanpaina ezaki politika sozialetan oinarrituta, berdintasunean oinarrituta, gizarte zerbitzuen indartzean oinarrituta. Nik uste kontuan hartzeko bi eszenatoki izango dira. Ikusi dugu, kanpaina lehengo astean esate genuen, ze aspergarria kanpaina ez da, gauza berri gutxi eta atakea bata bestean artetik. Aste honetan ere kritika ugari izan dira, bai alderdi askok futbola jomuga jarri dutela, besteak beste Viniciusekin gertatutakoa, arrazakeria gora eta bera, akaso itzi marko litzateke jo futbolean gertatzen denaz, baina hori beste historioa da. Eta hori ere esan dute, ez da, futbolak ze presentzia izan duen, ez bakarrik Viniciusenak, ze presentzia Osasunak Nafarro batean, ze indar izan dezaken hori elkargune bezala, Gipuzkoan Realak, Atletikek Bizkaian, hori, noski, barkatu. Eta beste Bizkaian bakarrik, ez. Leku gehiagotan ere, badakigu. En fin, ze garrantzi, benetan hainbeste pixu izan dezake futbolak, hauteskundeetan? Berriz ere karrerara bueltan etorrita irakasle batek esaten zegoen Kataluniako independentismoa edo subiranotasunnarekiko joera edo atxikimendu joera igo zala Mourinho Real Madrileko entrenatzaile izan zen denbora hortan. Ez naizari esaten futbola determinantea danik horrelako prozesuetan, baina Barsak ere dependeta zer egitezun prozesaren bitartean, horre igo eta jeitsi egitezan, ez? EH Bilduk kartel hori jartzea ez da ausazkoa. Nik uste futbolak badakala gustatu ala ez, badakala atxikimendu eta identitate eratzaile bat da. Eta ezagik ni aurrekonean noetatik pasan nintzen partida bat zegoen bitartean eta pentsatzea bakarrik 40.000 persona elkartzen diala hor astero oso benetan notzean pentsatuta oso harrigarria da, ez? Orduan, egia da futbolak badaukala beste ezakit entretenimendu batzuek ezakaten atxikimendurako edo identitatea sortzeko kapazitate hori. Orain,
hori kontuan hartuta edo hori aprobetxatzea gauza bada eta beste gauza bat iruditzen zait, eta nahiz eta iruditzen zaiten, nahiz eta badakiden epizidadea behar degula, behar ditugula horro handiak, behar degula ezakit zerbait vibratzen diguna barruan, ez? Halako mezua behar ditugula, iruditzen zait, inbarko luketela ahalegin bat politikariek, futbola ezan beste zerbaitekin egiteko alegoria fantastikoak. Arrazoi guztia. Guztiz bat gatoz zurekin. Baina, horro egin behar dugu, biberratzeko gogoa daukagu. Eta Jeni, kalean egontzera berriz ere, eta azken orduko erabaki ez, hitz egin duzu, baina jenteak badaki besteak beste zein dan zen, zertaz abiltzan, edo horru egiteko gogoa, baina zentratu gabe nun. Bueno, sarietan esaten da moduen gauzatzuek datoz, eta niri asko gustetat esan gauza horrek datoz. Ze jenteak ez daki nun bizi dan bez. Jenteak ez daki zehazteko egun dan bez, eta dudiedekot ia jenteak badakin zein dan beraien izena. Zeintzuk dira Bilboko hautagaiak? Igual Basurto izango da PNV-koa. Akizu zeintzuk diren Bilboko hautagaiak? Ez, ideari pez. Ideari pez? Ez. Bat bez? Ez. Zuek nortzuk uste duzue direla Bilboko hautagaiak? Bai, Basurto. Bai. Ez dekote ideripez. Basurto. Bai. Guztik ez, eske ni botako Zamudion orduan. Zamudiokoak? Bai bakit. Ja, esan? Diren, tipo, bueno, a ber, guztik ez, eskuinekoak ez. Ui, ya está aquí. Tipo, Bildu, PNV-a, bauz, PSOE-a, gero bedau PP, bai ez dakit ze gehiago, osea, oso gutxi hau. Dado aburto, no? Aburto, ez dakit ese... Aburto ez da Podemos, eh? No, aburto da PNV. Sí. Bueno, orduan aburto alkate moduen ondo? Bueno. Eta Podemosekoa? Zelan da? No lo sé, pues no sé quién es. Zin gustatzen zaizu? No sé. Así, Podemos. Pero... A ver, aburto geratuko da. Eta hautagaiak zeintzuk dira, izenak? Nirek. Zamudioko izenak? Zamudioko hautagaien izenak? Bale, hautagaien izenak. Hautagaiak! Izen lehike hori? Bai, aburto. Badakizu, zelandeko abizena? Aburto. Eta izen lehike hor egotea? Bai, ez dakit, izenak ez dakizkit, bai ebau nire bizilaguna. Abitzu, bai, abestaki bere bizilagunen izena. Tintirin. Darduen zuretzako, zertako balio du politikak? Pizka ikusten du politika, ez dut politika interesatzen, no... Eta uste duzu zerbaitetarako balio duela? Bez. Ai, badio! Pues printzipioz, gure gizartean dauden gauza asko aldatzeko, pues lanetatik, danetarako, baina nik daukadan iritzia da horren beste gauza ez direla aldatzen. Baina berriro inotzu eta ez dakiala asko politikaren inguruan, orduan balio barko luke asko, gizartean dauden gauza danak aldatzeko, baina... Ez da erreza hau, Zure ustez, zergatik da garrantzitsua botoa ematea? Hori, eske bestela bakarrik aberatzak boteko dute. Eta aberatzak botatzen baute bakarrik, atzerako da zer ez duguna nahi. Adibidez box, eta ez duguna nahi. Baina. Animako zinen esaten nor boskatuko dozun? Ez. Hori da, fribak. Bai, nire izpatani, pentsetan, ze boteko gu. Porque botako guz, seguramente tipo berdine, no sé. Ez. Txaran, aurrengo kapitulo baterako. Eskerrik asko, zuei. Ze polita, familian bozkatzea, aizpak egiten duna, nik, edo ez, liskarrak sortu, ez da? Olakoak egiten dira orainekan? Maider? Ni gogoratzen ditut etxean,
bronkak momentu baten etzalako berdin bozkatu, edo, bueno, batek nik ezin unean bozkatu, nire ezpatan txikia ginean, edo batek bozkatzezunean eta beste batek etzunen bozkatzen. Ni gogoratzen naiz urte horietako tensioa. Baina urteak aurrera inala, eta ni etxean bizi izan naizen arte bozkatu dezake danean, derrepente gure maien zeuden... Lau bozka berdin. Orduan, bueno, ideia bat indezakezu. Ni, akaso pixka zu baino zerragoan izalako, noski ni gogoan dut gure familian alderdi femenino heldu batek bozkatzen ziotenak denak garaikori guapoa zelako. Hori izan oinarri politikoa. Garaiko guapoa zela ipatu duzu, eta nire biratzen duzu. Guapa. Bueno, labur esan da, zeia da gainean dugula gaur erlojua, baina... Hablando de guapos barkatuekin, net azpimarratu Pepekoa ez dela Mikel Oyarzabal, futbolista bat dela Mikel Lezama. Hoi da, Iñaki Oyarzabalekin egin dugun gara egin behar dira, aste honetan nik ere Bittor Alkiza hil dut, bere aita zendu denean, beraz. Hemen, hankasartzeak zuzentzea gauza garrantzitsua da. Hauteskunde kanpaina honetan edo nola ere friki xamarra maiderroa da, baina oro har igandean jarretuko dugu, erabatera edo bestela, Davidak ere atzetik etorriko zaizkigulako. Kontinuismoak ze puntutaraino izango du bidea zabalik, ze puntutaraino regionalistak, eskuindarrak, baten eta besten izen ezberdinak hartzen dituztenak. Ikusten dena da, belaunaldi edo garai batek goia jo duela eta bozka gehiago eskuratzeko aukera gutxi. Beraz, partaidetzak gora egin ahala, espero dugu behintzat, eskuin muturra bazterrean geratzea edo behintzat ordezkaritza horiek ez eskuratzea eta parte hartze horrek gora egiten badu, ez ezagun ahaztu gazte jende ez dela inbeste. Beraz, erdi mailan gauden, erdi zahar gazte laster etxegabeok, zer bozkatuko ote dugu? Hortxe, galdera. Ba, hortxe galdera, ze galdera xinplea, zer bozkatuko dute dugun, ez dakigu, besterik gabe, etxe bizitza landuin bat, eta beste hainbat gauza nahi ditugulako. Baina, bueno, nik uste dut, hau dena ondo azaltzeko, hasi da puntutxoa sartzen, baina oraindik etorri gabe, Ekil doktorea. Jabetuko zareten moduan Superman atzean utzi dugu eta isilune pixka bat. Ez diazu galdetuko zergatik nagoen isilik. Galdetu? Aho zabalik utzi nazulako alegia zergatik zaude isilik? Hausnarketarako unea delako hau. Eta hausnarketarako tartea denez, bai? Nola zen, gaizki ingo du berriz, bai, Nik pensatu inberdete. Hau egiazkoa izateko, eta honetan lanean ari garenon bizi baldintzak ere duinak izan alizateko bat. Hausnartzen segituko dugu, eta horixe, gure ekarpena, isilik segituko dugu. Ezaztu, hausnarrerako tartere behar dela, errespetatu beharra dagoela, bukatu da dut. Eta hau ikusita titular bat eskatuko dizuet. Ekine, titular. Ez da sorpresarik faltako. Maider? Periferietara behira jarri. Zentzun, eta hau dena eta ero titularra edo rankina zer pokazuzuk guretzako? Eske badakigu hauteskundeetan beti bizi apurtzu bet moten deuen hori izaten dela, eitzen da ben esloganak, propagandie, eta askotan eitzen da bezen abestiz. Abesti. Da horregaitzik gaurko egunien kolpez-kolpera ekarri dugu ranking bat, bape subjetiboa, eske bai bada, baina bueno, berdintxo. Neure ranking zuet da, jakiteko, ez lan ez Ayuso asasiko gara, Ayuso perreotik jundalako, perreatzen Anita Gas, ez dakik gogoratzen baduzuen perre hori, perreotik junda gogoak izatera edo edukitzera. Honena. Ganas, tú ganas. Ganas de Madrid con ganas. Ganas de ganar, tú ganas. Kutretzu da, baina buruen sartzen datzu zen horretariko bat bai izen leikela, ez da? Argi dau. Baina, klaro, badakigu Ayusoko negaz nahi izen duguna dela arrakastie lortu. Nik proposamen bat ekarri dotzati ez oso magienaz, eta abesti honegaz ez dakit nik lortuko da den, baina nik proposatzen dutenagaz, mintzet danotak egun abesti bat da.
nik uste dut honegaz digul, nahiko gehiago zabalduko zala bere kanpainatzue. Alan dabe, Madrilegaz jarraituko gu, ze kutri edan arren Ayuson, ez dakit abestitzu hau, badauz beste batzuk, behintzet, hauteskundiegaz zer ikusi zedekienak. Lo próximo es más Madrid, tus derechos, vota más Madrid, por un techo, vota más Madrid. Argi gelditzuz badan, más Madrid. Ezta? Manuela Carmenan alderdize. Eta ikusten da moduen, nahiko kutretzuek izan arren, Euskal Herri zen, bebai abestitzuek egiten dugu, baina gu aurreratute moduen goiez. Oin dala 4 urte, oin urtekoa izen leikela, tranquilamente, bakizue MTV eta hori erasotzu egon zanien Bilbon eta bar, guk betiko lehez Euskal Herri zen kritikak egiten dugu zen, eta ikusi zelango abesti, katxarroa, hartuko dugu. Denborak aurrera egina ala, ignorantzia piztu duena. Sexu, droga, jaiak, estereotipo denak finkatuz musika kenduta iraintzen gaituena. PNV-en kontra? Ez dut uste. Baina, bueno, hemen zeuki duzu egona, ez da? Alan da Euskal Herri zen abesti esainonak behitzen dire, eta horregaitzik, oneri be paso manbikoak, ez da? Gazteo zer gara, indarrak alkartu eta guazen hauzira. Zeo zera raro azto zue somatu hemen? Ez dakit, ez bakarrik ez zainona ez dela, gezurretan be, ez di ibili? Ikusi. Gazteo zer gara, gazteo zer gara. Oin dela 2 urtekoa da, eta antza gazte barik gelitzu ziren, ikusten da, ezta? Baina ez da bakarrik horretan, ez da biz bakarrik horretan gezurretan, ze antza aurton abesti barik bebai gelditzu dire. Eta bai, EH Bilduko abestiz erabili dabe, PNV-ek euren kanpainan, zeraitzik, gazte barik gelditzu zirelez, ikusten dozue bai, abesti barik gelditzu direla urtean. Eta beste barik, orduan, heldu gara azken abestira, nire rankineko lehen postuko abestira, zeraitzik, Bizkaia esaten dugulako, eta ni Bizkaitzarra nazelako, eta punto. Laila, la, laila, maite dugun Bizkaia. Laila, la, laila, maite dugun Bizkaia. Laila, la, laila, maite dugun Bizkaia.